ezik Espainiako gobernuaren onespena ere jasotzeko. Baina bi parke hauek eta prozesuan diren gainontzeko proiektu eolikoek erreakzio ezberdinei jaso dituzte. Jaurlaritzak eskuak luzatu dizkio proiektuari. Arantxa Tapiaren sailak adierazi du arauak eta legeak betetzen baditu proiektuak aurrera egin dezakeela. Eskoriatza eta Aramaioko udalek oraindik ez dute adierazpenik emana izan. Azpeitian aldiz xehetasun zain daudela adierazi du alkateak. Entzun dezagun. Enpresarekin lehen harremana izan dugu, jakitun gara. Udaletan proiektuaren inguruko eskaera ofizialki aurkezten dutenean, aktibatuko dugu dagokion administrazio prozedura eta herritarrei garrentasunez azalduko dizkigu datozkion pausoak edo urratsak. Bi parke eoliko horiek eraikiko balira Euskal Autonomia Erkidegoan 7 parke eoliko izango lirateke guztira martxan, baina beste horren beste egiteko prozesuan dira. Klima aldaketak, berotegi efektuak, honek guztiak ondorioak ditu, jakina animaliengan ere bada. Gipuzkoako Foru Aldundiak 420.000 euroko diru laguntza emango du ibaietako animalien bizitza babesteko asmoz. Sudan Arbeo. Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Europar Batasunak batera finantzatutako proiektu handatza arrainak babesteko proiektu hau eta horretarako oztopoak kenduko dira arrain espezie migrazioa eta igarotzea errezteko ibilbide osoan zehar. Gipuzkoan 750 presa aurkitzen dira eta Gipuzkoako Aldundia 228 oztoporen gainean jardungo da. Aipatzen ari gara, uda honetako bero bolada handiak galerak sortu dituela gizartean, baitaren nekazaritzan, abeltzaintzan, baina aldi berean lurraldeko txoko ikoniko batentzat onuragarria izan da Lehortea. Añanako gatzaranak gatzeko ekoizpen errekorra lortu du aurten, aurreko urte osoko ekoizpena lortu du abuztua oraindik amaitu etzenean, zifra errekorrak esan bezala, eta gatzarana hobeto ezagutzeko eta gatzaren ekoizpenaren prozesua nola den ikusteko, Gasteizko lantaldea ara hurbildu da eta bertako adituekin hitz egin du. Uda lehorra izan da eta Lehorteak izugarrizko eragina izan du lehen sektorean. Alabaina, gatzaren ekoizpenak gora egin du. Añanako gatzaranak 5.500 larrain ditu, baina ez dira guztiak erabiltzen, hainbeste gatz ez delako behar. Bertan, gatzaranan 40-50 langile daude eta udaberritik udaren amaierar arte gatza jasotzen dute. Aurten inoiz baino lehenago bildu dute ekoiztu behar duten kopurua. Aurten aurreratu da pizkaute gatza, zeren eta eguzkia oso gogor etorri izan udan, eta, bueno, azkenean, uztailaren azken egunetan, ia euki genuen eginda usta, baina gero abuztuan eta iraila arte egiten dugu hori, hartzen dugu erak, egiten dugu mantentzeko zerak eta hori. Udaberrian hasten da gatza ekoizteko sasoia eta irailaren amaieran larrainak uztu behar dira. Gatza biltzea oso prozesu azkarra da. Putzuetan betetzen dugu eta putzuetatik gero botatzen dugu eratara trabuketeri esker, ze holan hartzen dugu trabuketea, hartzen dugula ura eta pizkau botatzen dugu eta betetzen dugu erak, larrainak. Orduan, uzten dugu holan, ze dauka gutxi gora bera 2-4 zentimetroko ura, eta uzten dugu. Eta lehenengo azala, hemen ikusten dela, haizeari esker eta eguzkiari esker, ateratzen dira eskatak, edo loreak, gatz loreak. Hor hartzen dugu gatz loreak,
eta gordetzen dugu. Horiek super espezialak dira. Eta gero, usten dugu beste gatza, ze beko larrainan geratzen da gatza, eta gatza hau, pizkau, itzatzita dauz. Orduan hartzen dugu gure erremintak, adibidez hau, eta hasten gea biltzen, holan, pizkat, ikusten dala nola hartzen dugu, eta horrela hori egiteko. Orduan, piloa geratzen da hemen, hau egiteko irauten du 2 egun gutxi gora bera. Eta gero, hemen dikartzen dugu txaron honekin, eta botatzen dugu biltegira gordetzeko, irailar arte. Añanako gatzaranak 2 milioiko finantzaketa jasoko du Next Generation funtzetatik, konexioak hobetu eta digitalizazioaren aurrera pausoak emateko. Aurre ikusitako esku hartzen artean, inguruko ibilbideen egokitzapena eta baliabide turistikoen zabalpena daude. Digitalizazioa, adibidez, ekoetxe bat egiteko, hori interpretazioko zerak egiteko hemen, eta hori izango da, biltegi handi horretan, ze izan zen aintzinean balneario bat. Gero gatzainana eta gezaltzainana ze dauz errepide bat erditik. Orduan diru horrekin egin behar dabe lotura eta arriskuak txikitzeko edo murrizteko. Gaiz aldatuta Euskararen erakunde publikoaren presidenteak eta Parisen jarduten duten hautetsiek hitzordua dute gaur arratzaldean Parisen bertan Hezkuntza Nazionaleko Ministroaren kabinetearen ordezkariarekin. Azterketak euskaraz egitea eta murgiltze eredua izango dute hizpide. Bilera aterabideak bilatzeko orduan baliagarria izango dela espero du Antxon Kurutzarri, EPko lehendakari ordeak. Hala adierazi zion atzo Hamaika telebistari. Hezkunde ministro berria ikusiz nolako eleetan bederen nolako idekitzea erakutsi duen, hor badugu lehen entsaio bat, eta entsaio hortan baitugu 2 gai nagusi, bata da azterketena, eta bigarrena da murgiltzearena, murgiltze sistemarena. Ez da sehaskaren eredua, baina murgiltzea eskola publikoetan eta pribatu katolikoetan. Gauza berria, eta joan den 2021ko abenduan, atera dela ministeritzatik zirkular bat, hau da juridikzio mailan lege maila apalena, baina nala ere zirkular honek ahalbidetzen du murgiltzea 10 eskolatik at. Eta aurtengo berri handia, eta ministro berri horrekin da gertatzen, da lehen mailan, guk deitzen dugu hori CP, frantsesez, lehen mailan idekitzen dela, egan nahi du, 10 eskolatik at, ikasten delarik irakurtzen eta idazten. Guretzat hori euskara politika publiko batentzat da berri biziki hon bat, egan nahi du zabaltzen aldela 10 eskolatik at. Bestalde, Eusko Jaurlaritzak publiko egin du hezkuntza legearen aurreproiektuaren lehen zirriborroa. Testuaren arabera, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako hezkuntza sistema eleaniztuna izango da, euskararen inguruan artikulatua izango dena alegia. Baina ez dute zehaztu ereduen sistemarekin jarraituko den ala ez. Hori bai, Jaurlaritzaren aurreproiektuak berretzi du ikasleek euskaraz B2 maila lortu beharko dutela. Eta segregazioari aurre egiteko besteak beste, diru publikoa jasotzen duten ikastetxe guztiek doakoak izan behar dutela agintzen du. Eta Udal Hezkuntza Kontseiluak sortuko dituzte ikasleak eskolatzeko irizpideen inguruan kontsulta egiteko. Orain, epe bat zabalduko dute ekarpenak egin ahal izateko, eta behin ekarpenak jasota Gobernu Kontseiluan onartuko dute, handik Eusko Legebiltzarrera bidaltzeko. Bala, azaldu du, zirriborroan bertan jasotakoa, Jokin Bildarratz hezkuntza sailburu ordeak. Sailburua. Egongo ja 2 elementu daude benetan jorratu beharrekoak eta garrantzi edo azpimarratzekoak. Bat,
ikaslearen irtera profila, derrigorrezko bigarren hezkuntza bukatu eta gero, eta bigarrena baita ere ikusi beharrekoa, da ikastetxe bakoitzak legez egin beharrekoa, alegia hizkuntz proiektua. Ikastetxe bakoitzak eduki beharko du bere hizkuntz proiektua erantzun alizateko bere gizarteak duen errealitateari gero irtera profil hori bete alizateko. Eta gero dauden elementu horiek, alegia, bai doakotasuna eta nik uste denbora eukiko deula hurrengo hilabeteetan hitzetxeko momentu honetan entzun egin behar dugu. Gaitz aldatuta, banku eta energia enpresen gaineko zergak ezartzeko lehen urratsa eman dute Madrilen. Neurriak EAJ eta EH Bilduren baiezko kritikoa jaso dute. Zuzenketak eskatu dituzte zerga berri horiek Arabako, Gipuzkoako, Bizkaiko eta Nafarroako foru ogasunek administra ditzaten. Euskal Herria Bilduk gainera aldi baterako neurrien alde egitea aurpegiratu dio Sanchezi eta egiturazko neurriak eskatu ditu. Aitor Esteban EAJ eta Mertxe Aizpurua EH Bildu urren ez urren. Hemen konzertazioa egin behar da. Azken baten hainbeste enpresa, energia arloan, bai elektrizidadean eta bar, Euskadin dagoz. Eta diruarek Euskaldunenak izan behar dira. Madrilek ezin dauz berarentzat eskatu. Orduan hori konkordatu egin beharko da. Eta oraindik ez dago holangorik legean. Badago borondate ona, gobernuak esaten daban lez, baina ondino ezer zehaztu barik, horretan jardungo dugu urrengo. Printzipioz, ontzat ematen dugula tramitazioa, gaur parlamentuan egingo den tramitazio horrei, baietza emango diogu, baina badaude hainbat gauza aldatu behar direnak, eta besteak beste kompetentzien kontua da. Gure esparruan geratu behar diren tramitazioak han Euskal Herrian kokatu behar dira, bai Nafarroan, bai elkarte autonomoan, Euskal elkarte autonomoan, eta hori da, urraketa kompetentziala ematen den bitartean, guk ezin dugu eman baiezkoa horrelako normatiba bateri, espero dugu tramitazioan hori aldatuko dela, eta esan bezala gaur baiezkoa emango diogu, tramitazioa martxan jarri ahal izateko, baina honek ez du esan nahi, gauzak ez badira aldatzen gure baietza izango duenik. Eta lan eremuan, soldaten igoera izaten ari da negoziazio kolektiboen ardatza. Inflazioa 10%tik gora mantentzen den garaiotan. Bizkaiko betalgintzako sektorean 3,25% soldata igoera proposatu du patronalak, baina ELA eta LAB sindikatuek urria izaten jarraitzen duela azaldu dute Aiara de Aurreta. Bizkaiko metalgintzako lan hitzarmenaren negoziazio mailaren 11. bileran, ELA eta LAB sindikatuek salatu dutenez, FEBEN patronalak Bizkaiko metaleko langileak pobretzen aldeko apustua egiten jarraitzen du. Hala ere, patronalak bestelako proposamena mahai gainean jarri du, 3,25% soldata igoera lekia. ELAk prentzauar bidez adierazitakoaren arabera, aurreko proposamenarekin alderatuta, 0,5% soldata igoera txikia da hori. Horrez gain, LABek ohartarazi duenez, proposamen horrek oraindik ez die sektoreko langilei erosteko ahalmena bermatzen. Ekaineko mobilizazioen ostean, patronalak erosmen ahalmena bermatzen ez duen planteamentua ipini du mahai gainean. Gainera, bere planteamentu atzerakoiak mantentzen ditu. FEBENek langileak mobilizatzera bultzatzen gaitu. Izan ere, sindikatuen ustez, patronalak negoziazioa blokeatzen ari da. Irailaren 26an berriro bilduko dira, baina sindikatuek aurreratu dutenez, FEBEN patronalak negoziazioa blokeatzen jarraituz gero, grebak eta mobilizazioak aurreikusten dituzte ELAk zein LABek. Ostiralean emango zaio hasiera Donostiako zinemaldiari eta kultur ekitaldi honetan euskarak duen presentziaren inguruko datuak bildu ditu Pantaiak Euskaraz plataformak. Ales Aginagalde, plataformako kidea, agurtuko dugu. Eguerdion, Ales. Eguerdion. Zinemaldian orotara ia 600 emanaldi, 573 hain zuzen ere, guztira, baina horietatik zenbat euskaraz eta zenbat euskarazko azpidatziekin? Jatorrizko bertsioa euskaraz dutenak 5 izango dira, beste 11 izango dira jatorrizko bertsioa elebiduna edo 3 eleduna dutenak, eta euskarazko azpidatziekin beste 37.
Beraz, orotara ia 600 emanalditik 110 inguru izango dira euskerazkoak edo euskaraz azpidatziak. 110eko eskaintza hori, Donosteko Zinemaldian, daukan sona eta garrantzia di helduta, ze nolako irakurketa egiten duzu argazki horretaz? Bueno, egia esan, diru publikoz finantzatzen den horrelako ekitaldi batean, gainea Euskal Herrian ospatzen den ikusentzunezko ekitaldi nagusia izanik, guk uste dugu ez dela onargarria bizkuntza ofizialen arteko berdintasuna ez bermatzea eta euskaldunok horrela diskriminatuak izatea. Ezen barra dago, zuek aspaldian zalatzen ari zaretela, zinemaldia adibide bat, lagin bat baino ez dela, Euskal Herriko zinemetan, telebista publikoetan edo eta streaming plataformetako balantzea beretsua delako, ezta? Hori da, esan dugu zinemaldian 110koa dela euskararen presentzia, baina Euskal Herriko zinema-aretoetan urtean zehar dauden emanaldi guztietatik 101 soilik dira euskeraz, edota telebista analogikoaz ari gerala 50 kate inguru ditugu eta horietatik euskeraz ETB bat, ETB 3 eta 11 telebista besterik ez ditugu. Zorionez eskualde batzuetan euskerazko tokiko telebistak ere badaude, baina gutxi gora bera 106koa da euskararen presentzia telebistetan, eta horrez gain streaming plataformetan, naiz eta azken urtean aurrera pauso batzu lortu ditugun herri ekimenaren eta herritarren bultzari esker, oraindik ere streaming plataformetako eskaintzaren 0,1 ere ez da euskerazkoa. Orduan egoera benetan kezkagarria da. Eta egoera guzti honen aurrean Euskal Erakundek zer egin dezakete edo zer egin beharko lukete egoera irautzeko? Guk uste dugu beraien esku dagoela alde batetik hizkuntza irizpideak ezartzea zinemaldietan eta horrelako ekitaldi publikoak egiten direnean, hizkuntza eskubideen arteko oreka bermatzeko, eta bestetik Euskal Ikusentzunezkoen legea eta Euskal Zinemaren legea onartzea esate baterako pauso handia litzateke lege horietan euskeraren hizkuntza eskubideak, euskaldunon hizkuntza eskubideak bermatzea legez lotu daitekelako. Horixe, pantaiak euskarazetik egiten duzuen enplazamendu hori, euskal instituzioei, bien bitartean elkarretaratzea ditu duzue, ostiralerako, zinemaldia hasten den egun bererako, Donostiako kursal parean. Hori da, ostiralean, 7:00 zinemaldia Euskal Herrian ospatzen den ikusentzunezkoetako zita nagusia da. Bere inaugurazio ekitaldira Euskal Herriko eta Espainiar Estatuko kulturarloko arduradun nagusiak etortzen dira. Eta hau dela eta aprobetxatu dugu kontzentrazio bat deitzeko, pantaiak euskeraz gure eskubidea lelopean, orokorrean ez bakarrik zinemaldian, baizik eta zinemetan, telebistan eta plataformetan euskerak duen egoera kaskarraren aurrean protesta egiteko eta erakundeei egoera aldatzeko pausoak eskatzeko. Ederto, Alezagin Agalde, pantaiak euskaraz plataformako kidea, eskerrik asko gurean izategatik. Eskerrik asko zuei, agur. Eta zinemaz ari garela, Paul Urquijok zuzendutako bigarren film luzea da Irati, eta horixe izango da datorren urriaren 28an Donostiako fantastiazko eta beldurrezko zinemaren 33. asteari hasiera emango diona, eta sail ofizialean lehiatuko da gainera. Vale, moztu dugu. Rollo de hacer una de defensa delante suyo, pero que no hay Voy con mis chicas, ¿vale? Mitologia bat oso telurikoa, iluna, primordiala, paleolitikoa moduan, pixkat. Eta bueno, deidade guzti horiek harturik eta garai konkretu batean kokaturik, 8. mendean hain zuzen. Pixkat pelikula fantastiko, historiko, mitologiko bat egin nahi izan dut, eta bueno, horretan gabiltza.
Eta humorezko literatura eta arte jaialdiaren egitaragua aurkeztu dute Bilbon. Irailaren 29tik aurrera hasiko da 13. edizioa. Xehetasunekin utziko zaituztegu eta jarraian itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin gaurkoan. Gurekin izango dugu Arkaitz Antizar Comisiones Obreraseko kidea. Orain arte. Bilboko udalaren partetik hitz bat besterik ez. Txalotzeko antolatzaileak bere lanagaitik 13. edizio honetan, eta gure partetik beti da ohorea eta plazerra olako ekitaldi baten parte hartzia. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, 11 egin. Eguneko elkarrizketari ate erekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin daukagu Arkaitz Antizar Comisiones Obreraseko kidea da bera. Eguerdion, ongi etorri. Eguerdion, eskerrik asko. Baina eta berriro, entzuten ari gara, negua gogor datorrela, ekaitza omen datorrela, mezu horien gainean, zer espero behar dute langilek? Bueno, egia da, egoera zail xamarra daola, Europar Batasuna ekonomia gerra batean murgilduta daola argi dago, eta hori esan egin behar da, eta beraz, hartuko diren neurriak, edo hartu beharko diren neurriak, ezoikoak dira. Egoera ere ezoikoa delako. Orduan, gainera, gehituko nuke ziurgabetasun asko daudela, oraindik merkatuak nola aldatuko diren ez dakigula, baino, horrek ez digu pesimismora edo ez dugu jo behar hortara, baizik eta guztiz kontrakoa. Langileak antolatu egin behar gara, mobilizatu egin behar gara, eta sektoreetan indartsu egin, enpresetan indartsu egin, indarra egin, eta gure lan baldintzan eta soldatan hobekuntzetan edo eguneratzean horren bila jun. Kapeia azken 30 urteetako altuena da, atzo jakin genuen abuztuko datua eta 10%tik gora jarraitzen du, ezta? Zenbateraino ari dira langileek erosalmena galtzen? Bueno, sindikatun kalkulun arabera, estatu mailan 15-16 milioi langile daude oraindik beraien lan baldintzak eguneratu gabe. Euskal Autonomia Erkidegora jotzen badugu, zifra hori eren batean edo kokatuko genuke. Eguneko lan harremanen kontseiun datun arabera, azkeneko datuk ekainekok dira, eta horren arabera eguneko 32, Euskal Autonomia Erkidegoko langileen eguneko 32 dauzka bere lan baldintzak eguneratuta. Horrek esan nahi du, eguneko 75 baino gehiago, eguneko 78 eguneratzeko dauzkala. Orduan, horrek
erosalmenan izugarrizko impacto zuzena dauke. Eta gainera, orain horregatik esaten nun lehenengo galderan mobilizatzeko unea dela, mobilizatzeko bai sektoretan, bai arazoak dauzketen enpresetan, eta adibideak hor dauzkagu. Bai metala Araba eta Bizkaian, etxez etxeko laguntza Bizkaian, garbiketako sektorea Araban eta Bizkaian, edo enpresa konkretu batzun kasu, adibidez Loiuko aeroportun AENA edo Boloteako lankideak, edo aste honetan jakin dugu BM Shop edo superberriak supermerkatu dendak Araban eta Bizkaian greba mugagabera dijostela. Orduan, KPIa bermatzeko mobilizazioa eta borroka sindikala beharrezkoa da. Mobilizazioa beraz ondorio zuzena da negoziazio kolektiboetan aurrera pausorik ematen ari ez delako KPIaren igoera hori bermatzen ez delako ari soldatetan? Noski. Esan barra dago bai, sektoreka junbar garela hori aztertzen. Baino, adibideak dauzkagu, aurten, 2022 urtean, sektore konkretu batzutan, KPIaren araberako soldata igoerak sinatu direla. Esaterako, astelenean, Gipuzkoako gasolindegin hitzarmen kolektiboa sinatu zen, KPIa bermatzen duna. Araban, kirol jardueretako langileak, KPIaren araberako igoerak izan zituzten. Eta guk esaten duna da, KPIaren bermea, bi modutara edo, modu askotara bermatu aitekela. Momentu hontan, zuk esan dezun bezala, 10,5% inflazio tasa dago, ez? Ez gara ari esaten zuzenean KPIa eskatzen degunean, 10,5% hori soldata igoeran zuzenean islatu behar danik. Sektore batzuetan alda, eta horietan borrokatuko dugu hola izateko. Beste batzuetan, agian, hilabeteak daramatzagu esaten, errebisio klausulak ezarri daitezkela, hau da, ezer da errebisio klausula bat. KPIa bermatzeko, hasieran hitzarmen kolektiboa sinatzen dugunean, igoera X badaukegu. Eta urte horren bukaeran, edo hitzarmen kolektiboaren iraunaldiaren bukaeran, errebisatu egiten da, eta ikusten dugu zenbatekoa dan desberdintasun hori, KPIaren portzentaiara iristeko. Eta horren arabera, soldata igoera eman langilei, eta horrela erosalmena bermatzen dugu. KPIaren igoera hori soldatan islatzearen nahi edo eskaera hori desberdindu beharko litzateke enpresa handien eta txiki edo ertainen artean? Enpresa handi eta ertainen artean eta baita sektoren artean. Badakigu noski egunero hortan murgilduta gabiltzalako sektore guztiak ez direla berdinak, baina hori ezin da eskusa izan, edo ezin da eskusa bezala erabili, esateko ez da momentua soldatak igotzeko, sektore batzuetan izan daiteke, beste batzuetan izan daiteke modu malgutasun modu batzuk erabilita, adibidez errebisio klausulak erabilita, edo baina momentua ez dela esatea, ez da nahikoa. Guretzako. Patronalaren jarrera beraz nola baloratzen duzuen? Nolakoa izaten ari da negoziazio kolektiboetan, ez? Soldaten igoera hori eskatzen duzuenean. Euskal Patronalaren jarrera, nik ez nuke desberdinduko asko oztare estatuko patronalaren jarrerari dagokionez. Azkenen patronalaren rola edo patronalaren papera betetzen du, oso ondo daki zeintzuk diran beraien esaten duten marra gorriak edo, eta noraino iriz daitezke den. Horregatik sektoreak antolatu behar ditugu, langileak mobilizatu egin behar gara, eta hitzarmen kolektiboak eguneratzeko borrokatu behar dugu. Badakigu patronalak zer nolako interesak dituen, eta zer eramango duen negoziazio mailetara. Eta mugimenduak izaten ari dira mobilizazioak dauden sektoreetan. Mobilizatuak eta antolatuak ez baldin bagaude, oso zaila izango da hitzarmen kolektiboak lortzea, eta horren ondorio, soldatak eguneratzea, ez?
Eta egoera honen aurrean, mobilizazioen aurrean eta interestalken aurrean nolabait esateko, Eusko Jaurlaritzari zer eskatzen diozue? Eusko Jaurlaritza momentu honetan ezin do, hasieran esan dut, ekonomia gerra batean gaudela, egoera ezoikoa da, eta Eusko Jaurlaritzak momentu honetan ezin do beste alde batera begiratu eta esan hau arazo bat dela enpresa eta langileen arteko arazo bat, enpresa pribatuetan edo mundu ekonomia pribatuan ematen dena, eta ni beste gauza batzuk arautzera mugatzen naizela ez. Hemen Eusko Jaurlaritzak parte hartu behar do, bai, enpresekin ez dauka arazorik biltzeko, baina baita mailaren beste aldearekin egon behar da, langileekin eta langileen ordezkaria garen sindikatuekin bildu behar da, eta entzun zeintzuk diran gure aldarriak, ez? Eta adibidez, Arabako metalgintza sektoreko negoziazioan Eusko Jaurlaritzaren bitartekaritza eskatu dugu, batez ere horretarako. Sea patronala bere ez da bat ere mugitzen, bere hasierako planteamenduetatik, eta ez dugu bide ikusten hori desataskatzeko, edo irtenbide bat bilatzeko. Eta orduan, uste hemen Eusko Jaurlaritzak batez ere arazo global bat bihurtzen delako. Ekonomiak guztion poltsikoan eragin zuzena dauke, eta azkenen herrian eragin zuzena dauka. Aipatu duzu, eskatu duzuela Eusko Jaurlaritzaren bitartekaritza hori, erantzunik jaso duzue? Momentuz ez. Eta? Espero dugu momentuak duen garrantziaz jabetzea eta bitartekaritza hori lortzea, eta ea Araban, behingoz, 2017tik iraungita dagoen hitzarmen kolektiboa lortu dezaketen, Arabako metaleko langileak, eta aldarri gehiago dauzkete, baina batez ere, zuzenak dira, garrantzitsuenak edo printzipalak izango zian soldatan eguneratzea KPI-aren arabera, eta lanaldia murriztea. Gogoratu behar dugu, Araban, Bizkaia eta Gipuzkoako metal sektorarekin konparatuz gero, urteko jardunaldia edo urtean sartzen lan egiten dituzten orduak, diferentzia nahikoa da, hola. Testuinguru ekonomiko honetan lehendakaria errenta paktuaren alde agertu da. Zuek hori babestuko zenukete? Errenta paktuan hemen, errenta paktua bezala, hitzak esan nahi duena guk berez babestu, esan nahi dut, ez genuke babestuko, ze guretzako garrantzitsua dana errenta paktu baten edukik dira. Guretzako ze kontsideratzen dugu errenta paktu bat, bai estatu mailan edo bai erkidego mailan, zer barne bildu behar du. Guretzako 3 ardatz nagusitan zentratu behar da errenta paktore. Alde batetik, soldaten eguneratzea KPI-aren arabera, bestalde, energia kostuen, hidrokarburoen kostuen eta elikagaien kostuen mugatzea, ze zoiko egoera honetan, ezin dana da enpresa handiek dauzketen kostuak azkenen amaierako prezioan ezartzea eta kontsumitzaientzako garestiagoa izatea, eta hirugarrena izango zen zerga sistema guztiz aldatzea. 3 ardatz horietan mugitzen baldin bada errenta paktua, xeriko gea, hitz egitea, eztabaidatzea, baina errenta paktua inpresioa daukeu gertatzen dana errenta paktuakin dela. Asko hitz egiten dela, hitzaz beraz, errenta paktua, baina edukian inorrek edo ez dela eztabaidatzen, eta guk eztabaida hortan sartu nahi dugu. Fiskalitate eredua aldatzeaz horixe da puntuetako bat, aipatu duzuna, zein bide hartu beharko luke? Noski, zerga sistema askoz progresiboa izan beharko luke, askotan esaten da, gehien daukenak gehien aportatzeko sistemara, edo gehiago diru sarrera handiagoak egin beharko lituzke sistemara. Hori, hola izan behar du. Azkenen, nundi gatoz, aztertzen badugu, urteak daramazkigu
enpresa handiek, bai enpresa energetikoak, bai hidrokarburoen munduan ibiltzen diren enpresak, bankuak, finantza sektorea, izugarrizko dirusarrera pila eduki dituzte. 200.000 milioi estedente edo etekin atera dituzte eta gainera diru horrekin ez dute berrinbertitu herritarren onurarako, ez produktu finantzieroetan inbertitu dute interes gehiago izateko edo diru horrekin azkenean gehiago irabazteko, ez? Orduan, uste dugu momentu iritsi dela, eta aspalditik gabiltze hau esaten, gertatzen dena da, momentua larritasun puntu handi batera iristen ari dela, eta Europar Batasunean, guain dela hilabete batzuk, plantea ezinak ziren, irizpideak edo, planteatzen hasi direla, eta esan dutela, eske bestela, ekonomia geldotzeko, dirua ez mugitzeko, arriskua dago, eta arrisku horren atzean, ekonomiaren gelditzaren arriskuaren atzean, zer dago? Gizarteriaren pobretze horren kronifikazioa eta lanpostuen suntxiketa. Orduan, eszenatoki horra iritsi baino lehen, guazen neurriak hartzea eta zerga sistema eraldatzea. Madrilen eztabaidatzen ari den zerga berezi hori ez, bankuentzat eta baita ere energia konpainientzat aurrera aterako dela azkenean uste duzu? Bai, lehenengo pausoa atzo diputatuen kongresuan aurrera atera zan, bai gobernuan dauden alderdien eta investidurako kideen edo deitzen direnen aldeko bozkekin, eta uste dugu lehenengo urrats bat dela, hori bai, ez dela izan behar urrats provisional bat edo partxe bat, ez? Hemen epe ertain edo luzerako politikak egin behar dira, eta politika ausartak. Eta ausartu behar gara, adibidez, fiskalitate eredua aldatzen. Bankuei eta enpresa energetikoei zergak ordaintzera, baino modu konprometitu batean, esan nahi dut. Guain, momentu honetan, bankuei zerga bat ezartzea beraien etekinen arabera, bankuek zer egin dute horren aurka joateko edo hori ahultzeko, neurri hori ahultzeko, interes tipoak igo. Zein do Europako Banku Zentralak interes tipoak igo. Horrek gure poltsikoetan zer eragin izango do, adibidez, hipotekan kostua igo. Orduan, interes tipoak igotzen baituzte, diru sarrera gehiago edukiko dituzte. Orduan, horregatik esan nahi dut, profundo edo sakoneko neurriak hartu behar direla. Eta ausartak izan, ze datorrena uste dugu luzerako datorrela. Eta modelo eredua, ekonomi eredua guztiz aldatu behar dela. Erosalmenaren galeraz hitz egiten ari gara, ez? Soldaten inguruan ari gara, baina pentsiodunak ere pakete berdinean zar daitezke, ezta? Egoera berberean daudelako, erosalmena galtzen ari direlako. Pentsioen erreformaren bigarren zatia eztabaidatzen ari da orain Madrilen. Zeintzuk dira sentsazioak, kezkak? Bueno, hori esan dezun bezala, aste hontan hasi dira Madrilen elkarrizketa sozialeko mahaiko kideak bigarren fasean negoziatzen. Lehenengo fasea gogoratu behar dugu, 2 urrats garrantzitsu lortu zitula, alde batetik, eta momentu hontan ikusten dugu ze garrantzi izan zuen bataz besteko KPI-aren araberako pentsioen igoera, beraz, pentsiodunen erosahalmena ez da, edo mantendu egingo da, eta bestalde iraunkortasun faktorea derogatu egin zan. Horrek zakarren galerarekin batez ere belaunaldi gazteenentzako, ez? Orduan, bigarren fase hontan nun oinarritu behar gara, alde batetik kotizazio oinarri maksimoen destopean, edo zer da destopea, IRPF edo tramotan,
49.000 euro baino gehiagoko langile batek retentzio berdina dauke bere IRPF-an 80.000 edo 100.000 euro irabazten duena bezala. Orduan, uste dugu hori ez dela justua, ez dela fiskalitate sistema justua, eta hortan eragin behar dugu, baita pentsio minimotan, pentsio maksimotan ebai, eta hortik jungoa da pixkat, hasi berria gara, bigarren fase honetan, baina, itxaro pentsu. Eta diru laguntzekin, zer egin beharko litzateke, ez berdin ere mantentzen ari dira inflazioa igotzen ari den bitartean? Bai, diru laguntzekin eta batez ere jakinda nondik ateratzen diren, hau da, sistema publikotik ateratzen diren diru laguntzak izan da, adibidez, diru sarrerak bermatzeko errenta, edo RGI-aren kasuan, beti defendatu dugu sindikatutik, KPI-aren araberako soldata igoera izan behar dutela. Orduan, guk hor gure planteamendua argia da. Ze igoera izan behar duten diru laguntza horiek ere. Soldaten gaiara bueltatuz, Madrilek ere iragarri du, ez? Datorren urterako soldata minimoaren igoera berri bat egingo duela. Nahikoa izango da hori? Bale, hemen bai hasierako planteamendu, egiten genituen planteamenduetatik, hau da, ze planteatzen genuen Komisiones Obrerasetik. Soldata minimoa igo behartzala, bataz besteko soldataren 160aren arabera, ez? Edo 160, hau da, kokatzen genuen gutxi gora bera, 1.050 euro ingurun. Ze gertatzen da, inflazio tasa disparatu egin dela, eta orduan, hasieran genituen planteamendu horiek ez dira nahikoak. Eta orduan ez gara maira jungo planteamendu berdinekin. Guretzako hasierako planteamendua, momentu honetan, eta ikusita inflazioa tasa zein dan, 1.100 eurotik gora egon beharko luke. Egoera ez dalako hasieran zan, edo urte hasieran zan egoera berdina. Lan munduarekin lotutako beste albiste beltz batzuk jaso ditugu azken astean, ez? Lan heriotzek ez dutelako etenik, gainera behin eta berriro errepikatzen diren lan istripu hilgarri berberak, ez? Zer ari da gertatzen, zergatik ez dira ekiditzen ari? Bai, lan heriotzen kasua, azken lan munduan dagoen gaitz nagusia da. Eta ze gertatzen da kasu honetan? Azalpena ez da hain zaila. Azkenean, lan arriskuen prebentziorako lege bat daukegu. Egiari erreparatuta lege bezala, Europa mailan dagoen lege aurrerakoienetako bat da. Eta esango ez du, eta orduan, zeba ematen dira ez, hainbeste enpresa askok ez dutelako lan arriskuen prebentziorako legea betetzen. Zergatik, kostuak murrizteko. Kostuak murriztu nahi ditut, gehiago, diru sarrera gehiago, edo irabazi gehiago izateko. Nondik hasten naiz? Prebentzio kurtsotan, prebentzio neurritan, prebentzio materialean, hortik kentzen ditut dauzkatan kostuak, eta horrela, gehiago, diru sarrera gehiago dauzket, edo etekin gehiago dauzket. Eta beste aldetik, erantzunkizun publiko bat ere badago Osalan eta Lan Ikuskaritza bezalako entitateak gogor aritu behar dira hemen. Eta salaketak dauden kasuetan badakit ere dauzkaten errekurtsoak mugatuak direla. Eta agian hor inbertitu beharko zirela errekurtso gehiago. Baina Lan Ikuskaritzaren eta Osalanen papera hemen bere biziko garrantzia dauke. Eta bi faktore hauek dira gure ustez lan arriskuen lan heriotzen atzean dagoena. Eta bestalde esango nuke langileek ere lan arriskuak ekiditzeko, baizik eta lan arriskuen prebentziorako legea betetzeko edo bete dadin exigitzeko antolatzeko beharra ezinbestekoa dela. Eta datuak hor daude, sindikalizatuta dauden edo sindikalizazioa handia dauzkaten sektoreak eta enpresak lan arriskuak izateko edo lan arriskuen heriotz kasuetan gutxiago dira sindikalizazio baxua edo langileek antolatu gabe dauden kasuetan baino. Eta bi ardatz horiek izango ziren pixkat alde batetik ez betetzea eta beste batetik
eskatzea, edo aholkatzea, hori, antolatzea eta sindikalizatzea. Beste kontu bat ere, etxeko langileen langabezia saria onartu zuelako, duela gutxi izan zen gobernuak, zein da balantzea eta ea gelditzen denez, betetzeke, eskubideak bermatzeko zerbait, etxeko langileen arira. Sindikatutik, hamarkadak daramazkigu, etxeko langileen sektorean, lan baldintzak duinak izan behar direla erreklamatzen. Ordun, puntu ontara iritsita, egia da, errege dekretu honek, lege errege dekretu honek aspektu positiboak dauzkela. Adibidez, langabezia prestazioa izateko eskubidea, bazela garaia, bestetik, erregimen orokorrera bueltatzen dira, zelen erregimen propio bat zeuketen, gizarte segurantzan barrun, eta beste asko hitz egiten ez dan, baino izugarrizko garrantzia dauken beste hirugarren puntu bat da, eta aurreko galderarekin lotzen dut, lan arriskuen prebentziorako planetan sartzen direla. Horrek ze esan nahi do? Bai, lan arrisku fisikoak edo, baino batez ere, eta asko gertatzen da, kasu honetan, jazarpen kasuak, bai jazarpen sexuala, bai jazarpen morala, eta barze azkenen lan zentroa bai oso berezie da, kasu honetan etxe bizitza pribatuak dira, eta oso zaila da hor, noraino mugatzen ditugu, eskubideak, eta hor juridikoki ez da politia dago. Orduan, irabaz, edo lege errege dekretuan jaso diren hobekuntza horiek, txalotzen ditugu, edo ados gaude horiekin. Ze lana dago, edo lana geratzen da oraindik noski. Adibidez, lan baldintzak, kolektibo honen edo sektore honen lan baldintzak hobetzeko bidea egin behar da, negoziazio kolektiborako eskubidea bermatu behar zaie kolektibo honi, eta, azkenen sektore honetan ematen diren gehiegikerien aurrean, langile hauei antolatzeko aukera eman, eta batez ere garrantzitsuena negoziazio kolektiborako eskubidea izatea. Eta beraien hitzarmen kolektiboa edukitzea, metaleko langileak dauzkaten bezala edo erakuntzakoak dauzkaten bezala. Azkenik ere galdetzea, lehen aipatu duzu mobilizazioak iragarri dituzuela, mobilizazioak aurre ikusten dituzuela mendik aurrera ere, soldaten igoera hori bermatzeko, baita ere krisi energetikoak sortutako egoeraren aurrean ez, horietan batasun sindikala egongo dela esango zenuke? Batasun sindikala horietan egongo da, eta gaur egun indarrean dauden borroketan ebai, batasun sindikala dagoela ikusi dugu. Azkenean, guk Komisiones Obrerasen ikuspuntutik gure helburua eta gure autua argi eta garbi daukegu, eta beti galdera guztietan olako galderak egiten zaizkigunean, berdin erantzuten dugu. Gure helburua badakigu zein dan. Langileriaren lan baldintzak eta erosahalmena bermatzea. Orduan, hori lortzeko bidean, elkar egon nahi duten, gurekin bidea egin nahi duten sindikatuekin, batasun sindikala aurrera eramango dugu. Gainera, uste dugu, eta konbentzituta gaude, eta adibideak hor daude, batasun sindikala existitzen den kasuetan, edo sektoretan, edo borroketan, alde batetik, langileek hobeto ikusten dute, batasun sindikal hori, hobeto baloratzen dute, eta indartsuagoak direla sentitzen dute, eta benetan horrela da, eta bestalde, batasun sindikala dagoen sektoreetan, hitzarmen kolektibo hobeak eta lan baldintza hobeak lortzen dira, eta hori horrela da. Markaitz Antizar, Komisiones Obreras Euskadiko kidea, eskerrik asko Maika Telebistara gerturatzagatik. Zuei, mi esker. Eta tarte baten ostean itzuliko gara eguneko solasaldiari ekiteko. Gaurkoan gurekin izango ditugu Alaitzar Gandoña eta Jon Ansa, gero arte. Despierta, dispara, un grito en tu casa.
genero legezela zaldiari bide emango diogu, horretarako gaurkoan gurekin ditugu Alaitzar Gandoña, eguerdion. Eguerdion, Leire. Baita ere Jonantza, eguerdion. Kaixo. Beroa egiten du gaur ere, ezta, kalean. Horren adibide ere ez, bizi izan dugun lehortea, bizitzen ari garena, urtegiak minimoetan daudelako, esako urtegiak lehortea gogorperatu duelako, esaterako, baina adibide bat baino ez da, Euskal Herrian ez da, oraintxe bertan 6%an dago, eta horixe da, Udane Arbeo lankideak kontatu diguna, zehetasun guztiak dituelako gure lankideak. Lehortea gogorrak ari dira izaten esaterako Karrantza hornitzen duten. 2 urtegiak une kritikoan aurkitzen dira, alegia Zerroja eta Largaineda urtegiak 124an eta 113an daude une honetan. Urrenez eta hori ala, egunero gaurtik hasita 200.000 litro ur jasoko ditu Kantabriatik iritsitako kamioietan. Bestalde, Nafarroara begira esako urtegia ere une kritikoan aurkitzen da, 116an dago beteta oraintxe bertan, eta adierazi dute 50 hektometro kubiko ur baino gutxiago izan ez gero, eten egingo dutela, eta 74 hektometro kubiko daude une honetan. Bertatik hornitzen du bardeak, eta beraz, larrialdi arriskuan jarraitzen du une honetan. Maiatzatik honako prezipitazio eskaseko hilabeteek ondorio kezkagarriak utzi dituzte foru komunitatean. Nafarroako urtegi garrantzitsuenak Aiotz, Eugi, Itoitz eta Esa, alegia ez dira beren edukieraren 30 biltzera iritsi. Laurak lurraldean bildutako ur edukiera osoaren 82 osatzen dute. Baina dudarik gabe Esako urtegia da gehien kezkatzen duenak. Izan ere momentu honetan presaren 16% besterik ez dago beteta. Hala eta guztiz ere lasaitasun mezua zabaldu nahi du berriz ere Euroko Konfederazio Hidrografikoak. Argitu du oraingoz ez dela arazorik izango ur hornidurarekin. Baina ohartarazi egin zuten ere euririk egin ezean eten egin beharko zutela Bardeako ureztatze sistema. Horretarako muga bat ezarri dute, presak gutxienez 50 hektometro kubiko ur behar ditu. Gauzak horrela gaur egun Esako urtegiak 74 hektometro ur besterik ez ditu. Bardeako urestatze kanpaina eteteak Zangoza, Kaseda, Esa, Melida eta Kaparrosoko nekazarei eraginen lieke modu zuzenean. Nahiko ditugu irudiak, nahiko ikusgarriak ezta eta kezkagarriak ere. Nik uste dut klima aldaketa hor daukagula eta argi dago, baina berriro ere instituzioek gizarteen gainean jartzen dute ardura, hori kontsumo murriztu behar dugula esaten digute, eta ezin dugu ahaztu energia enpresak ustu egin zituzten pantanoak, urtegiak, energia dinot jartzeko badiru mordoa ateratzeko, gero kontutan eduki behar dugu nora joaten den dagoen ura, nik uste dute turismoa hor daukagu, azken finean turista bat, pertsona bat baino, bikoitza baino gehiago erabiltzen du ura, eta orduan nik uste dute hori kontutan eduki behar dugula, eta gero azken aldiotan gertatzen ari dena, nik uste dut ura privatizatu egiten ari dela, hor daukagu bai Euskal Herrian, Busturialdean gertatu dena eta dana delakoa, baina bai mundu mailan, Nesle zuzendariak esan zuena, ura ez dela eskubide bat, baizik eta hori, daukatela eskubide oso haiek privatizatzeko, eta nik uste dut hor dagoela arriskua, ezta? Nik uste dute gaur egun badauze estatu batzuk non importatzen duten ura eta esportatzen duten ura, eta badakigu zer gertatzen den, olako gauzak gertatzen direnean, energiarekin gertatu den bezala, guda bat sortu dela, eta nik uste dut urarekin gauza bera gertatuko dela, eta hori kezkagarria da. Lehentasun kontu bat ere izan daiteke orduan, aipatu duzu privatizazioa, eta ikusi dugu, Euskal Herrian uda honetan zehar nolako murrizketak egon diren, Busturialdean, Karrantzan ere, gaur jakinarazi dute, Kantabratik ekarriko dutela azkenean ur hori, Bizkaitik ez dutelako lortu, zein irakurketa egiten duzu, Jon? Bai, nik uste dut gaiak badukala komplexu desuna, nik ez nuke gehiagi simplifikatuko, nik uste dut normala dela ur gutxiagorekin bizi bere izatea gu, eta uste dut hausnarketa hori ere egin beharra daukagula, ezta? Ze urak berak ere, klase arrakalak ere sortzen dituelako. Gaur egun ur normalizatu batera eta ur edangarri batera sarbidea daukagu batzuk, eta beste askok ez daukate, ezta?
eta hori noski politika jakin batzuen ondorio bat ere bada. Baina logikoa da pentsatzea ere, urarekiko daukagun harreman kultural hori ere berpentsatu beharra daukagula zentzu askotan, ez? Karrantzako kasuan beno, geografiaren faktorea edo aldagaia determinantea da kasu askotan. Eta geografiari ezin diozu eskatu muga administratiboen arabera jokatzeko, nez eta askotan lotuta daude muga administratiboak eta geografikoak, baina beti ez eta batzuetan, erresagoa baldin bada ura toki batetik ekartza bestetik baino, hori koordinatu eta adosten baldin bada ez dago beste munduko arazorik, ezta? Egia da, uraren privatizazioaren gaia oso importantea dela, eta horregatik hemen ondo aipatu den bezala, badago eta sortzen ari da gero eta gehiago uraren geopolitika bat ere. Eta hidrokarburoen inguruan ikusten ari garen bezala, etorkizuneko gerrak ere uraren kudeaketatik etor daitezke. Eta hainbat eremutan hori ikusi dugu toki batzuetan baino gehiagotan, Israelgo kasua eta nahiko nabarmena da, ur gutxi daukaten territorio horiek, nola saiatzen diren gerren eta konkisten bidez, ur hori lortzen eta kudeatzen, ezta? Eta hor, bai ulertu behar duguna da, horren arazo horren muina guztiz politikoa dela. Eta eskatzen duela, ura ondasun bezala ulertzeko, segurazki beste modu bat, eskatzen du ikuspegi demokratikoago bat uraren kudeaketan, eta baita ere ikuspegi sozialago bat, ezta? Bai, esaten duzunaren arira ez, eta adibide bat jartzearren, uda honetan zehar esaterako ure edangarriarekin ureztatzen aritu dira zelaiak, ez horrelako aldaketa txikiek, aldaketa handiek sortu dezakete esaterako? Bai, azken finean hori industria eta hor dekogune hortuak hori ureztatzeko eta hor dirua erabil behar da, eta zu komentatu duzuna, ez? Beste motatako ura erabil dezakegu hori ureztatzeko, eta gero bai, bera komentatu duena, nik uste dut kultura aldaketa bat behar dugula, azkenean energia emango duena, baita ere hori orain arte hitz egin dugu askotan, hori argintasuna hitz egiterakoan, eta baita ere gure kontsumoari dagokionez, baina nik uste dut batzutan, gizartearen jartzen dela ardura ez gehiegi, baina bai gehiena, ez dakita sartzen nahi nahi zen. Eta orduan, gube bai eskatu behar diegu instituzioei beste kultura bat bermatzea eta pausoak ematea hori lortzeko. Eta horrekin batera haiek presionatzeko enpresak. Nik uste dut hor dagoela gakoa, azkenean enpresak dira gehien erabiltzen dutenak, eta bai, komentatu da, turismoaren turistifikazioa hainbat tokitan gertatu da, dinot estatu mailan Bartzelonan arazoak dituzte urarekin, batez ere turistifikazioa dela eta nik uste dut Bilbon hori gertatzen ari denez, arazo berdina aukiko dugula hemendik urte batzuetara. Nik uste aipatzen dugunean askotan, egia da, instituzioak eta pandemian asko ikusi dugun prozesu politiko bat izan da, gizartearengan eta norbanakoarengan, batez ere gizartearengan baino gehiago norbanakoarengan esango nuke, usten dutela ardura, ez? Eta nik uste dut, gizarteak bere buruaren ardura hartzea, nik uste dut hona dela. Nik uste dut horrez dago ezer txarra. Arazoa da, gizarteak ez daukanean tresnarik ardura hori behar bezala aurrera eramateko, ezta? Adibidez, energia aipatu da hemen, eta karo, transizio energetikoan sortu behar balin baditugu energia komunitateak, burujabeak izango direnak edo burujabeagoak, benetan gizarteko zenbatek daukate aukera, inbertsio bat egiteko bere etxean, informazioa edukitzeko, diru laguntzak non eta nola eskatu behar diren jakiteko, zenbatek daukate, hor dago arazoa. Neri ardura ematen badidazu, kultura aldaketa bat egiteko, energia beste modu batera kudeatzeko gizarte bezala, emaizkidazu tresnak ere hori egin ahal izateko. Eta netzat hor dago arazoaren muina, alegia privatizatu nahi direla gauza batzuk, eta beste gauza batzuk sozializatu egin nahi direla. Eta sozializatzen dena beti da, edo pobrezia, edo bete beharra, edo sakrifizioa. Eta aldiz, etekinek jarraitzen dute betiko tokietan, ez? Ez duzu uste norbanakook ere badugula hemen zer esana, zer egina, esaterako kontsumo ohiturak aldatuz, nola baitez, zeharka bada ere, uraren kudeak eta horretan ere lagundu genezake. Era txikian bada ere, ez? Bai, nik uste dut eta gainean nik uste dute denok daukagula zeuz ere emateko eta
are gehiago, nik esango nuke gure txikiek badakitela zer egin behar dugun, ze azken finean haiek daukate heziketa bat eskoletan, ez? Dago eskola 21 proiektuak eta olakoan non azaltzen diete zer egin behar dute, eta batzutan haiek esaten digute tok-tok hau txarto egiten ari zara, amatatu ez dakiz zer dinot, ze hori bizi izan dugu gure etxeetan. Osea, nola haiek daude gu baino kontzientziatuagoa. Eta gero, zu komentatu duzuna, ez da bakarrik informazioa, baizik eta diru laguntza horiek lortzeko zenbat irizpideak dauzen eta ez dira bat ere malguak, eta orduan igual badago jende bat gu baino gehiago behar duela olako diru laguntza bat, eta ez daukate aukerarik olako diru laguntzak jasotzeko. Hori hainbat esparrotan gertatzen da, etxe bizitzan eta olakoetan, eta nik uste dute hemen mahai gainean behin baino gehiagotan hitz egin dugula horretaz. Eta nik uste dut hori oso garrantzitsua dela, izatea gauza bat, guztiontzat ez dakit udaletxeek egin beharreko lana izan beharko zara, edo dana alakoa, baina hori, lokal moduan ez dakit Bilbon bertan, olako proiektuak egitea eta pasatzea etxetatik asaltzen edo auzo elkarteak erabiltzen asaltzen zen olako gauzak egin behar diren eta zen olako aukera dauden gure kontsumoa murrizteko. Zen ikuste dut azken finean hortik joango dela bidea. Uraren eskaziaz hitz egiten denean ere, eztabaida sortzen da ere gai batekin, ez zer egin golf zelaiekin, piztinekin, mugatu beharko lirateke zuen iritzia zein da? Azken finean olako gauzak batzutan hitz egiten dugunean, ni burura datorkidana da turismoa berriro, nortzuk erabiltzen dute golf zelaiak, nortzuk ez turistak bakarrik, baina zutabiok ez gara joango behintzat egunero, dinot. Edo, ez dakit, nik uste dut badaudela hainbat esparrotan non murriztu alden ura bestean baino, eta igual hortik joan beharko garela, ez? Kanpo, ez dakit, aberatzek badaukate beraien formulak ondo pasatzeko edo aizialdi mota ezberdina daukatera, eta nik uste dut hortik murriztu behar dela, ze azken finean Bilboko hiritar batek ez ditu olako gauzak erabiltzen hainbeste, dinot. Polikiroldegiak eta hori bai, baina dinot, hori golf zelaiak eta. Jon, ados zaude? Bai, oso zera simbolikoa bihurtzen da, ez? Golf zelai bat nola irudikatzen da, nola baiteko ez dakite, boterearen gehiagikeri bat bezala, edo hori nik uste sentimentu guztiz normalak direla eta ulergarriak direla, baina kontziente ere izan behar dugu golf zelaiak itxita ez dela bukatzen arazoa. Golf zelaiak irudikatzen dute oso abiadura ezberdinetan bizi diran bi gizarte. Gutxiengo bat, hor sarbidea daukana, horrelako bizi maila batera, gero gehiengo bat, hori, esan bezala, ezin dena horra zeratu, baina gure errekurtsoak oro har, ez ura bakarrik, askoz gehiago konsumitzen ditu beti klase, esan ezagun, boteretsuagoa denak, jende xumeak baino, eta hori badakigu, eta horrela, nik uste, ados nagoela, aratago ere joan beharko gerala. Ez dugu egingo transizio bat, eta nik uste hori importantea da jakitea, ez gera joango bizimodu orekatuago batera naturarekin eta abar, ez balin bada interbenitzen oso serio produkzio sistema osoan. Eta petatxoak eta partxak jarri daitezke, neurritxoak hartu daitezke, piztinak bete ditzakegu pixkat ur gutxiagorekin, baina ekoizpen sistema ez balin badugu ikutzen, arazo nagusiak hor jarraituko du. Aipatu dugu ezta, Karrantzako kasua, Busturialdekoa, Iratxe Arriolaeko alkatea da, baita ere Busturialdeko Ur-Partzuergoko lehendakaria izandakoa, eta gurean izan zen aurreko astean eta saldu zuen, ezta, egungo egoera, aurtengoa, udako honetakoa ez dela berria, ez, aspalditik daramatzatela arazo berdintzuekin, ez, zonalde horretan urari dagokionean, eta aipatu zuen azpiegiturak aldatu beharra, infrastruktura inbertsio handiagoa beharko luketela, ez dela soilik lehortaren ondoriozko egoera. Entzungo dugu Iratxe Arriola. Lur gainean, eta gero lurrazpian badauzkagu akuiferoak, lurrazalekoetan zer gertatu da, adibidez eukaliptuak landatu direla, kapazioen inguruan. Landatu direnetik eta Busturialdeko Ur-Partzuergoko langileek egiten zituzten aforoen arabera, 120 murriztu da urremaria. Hori batetik.
azkenengo 15-20 urtetan. Ez oso luzean, desente, gutxiago daukagu lurra salean. Eta lurra azpian zer gertatu da? Lurra azpian egondan akufero importanteetakoa Gernikakoa da, lurra azpian akufero garrantzitsua dago, horrek kutsu ezberdinak ditu, eta horietako bat, esate baterako, nabarmen kutsatu zen industria garaian. Naiz eta izan babes perimetroak, protezio guztiak, eta bat, Hortxe zegoen Iratxe Arriolagako alkatea azaltzen ez, azken urteotako gertakari batzuk, klimaldaketarekin lotutakoak, eta azken finean uraren kalitateari eragin diotenak ez. Bertan ere, hori bada ere ez, zutabe garrantzitsu bat ez, gai honetan. Bai, dena nik uste dute garrantzitsuena dena da pausoak ematea publizitazio bat lortzera. Azken finean, baldin bada ura, ez bada eskubide bat, lortzen baldin bada produktu bat bihurtzea, hor arazoak edukiko ditugu. Bai zentzu lokalean, bai mundu mailan. Eta nik uste dute ara joan beharko garela eta pausoak hori lortzera ez dakit, eman beharko direla. Eta niri bebaik eskatzen dauena da, hainbat tokitan ez daudela iturri publikoak. Ematen dut ontaikeri bat, baina ez da, nik uste dute hori izan beharko da, ez dakit, oinarrizko gauza bat, Bilbon baditugu nahikotxo, ez? Binot eta eskertzekoa da, eta batzutan beroa igo denean nik uste dut jarri direla hainbat tokitan beste motatako iturri publikoak, eta nik uste dut hori izan beharko dala gakoa, eta nik uste dut bai udal mailan, bai Eusko Jaurlaritzak badeko hitza, ez? Hori zeo zer presionatzeko, baina komentatu duguna, nik uste dut gure entzumoa bai hartatu beharko dala, eta horretarako nik uste dut pedagogia beharko dugula guztiok, ezta? Eta nik uste dut hori izango dala saiena. Ez dakit zerbait gaineratu nahi duzun, bestela aurrera jarraitu. Ez, ados nago esan duenarekin, bai aurrera jarraitu. Ados, gezaldatuko dugu, eta badakizu ostiralean hasiko dela Donostiako zinemaldia, zuek zinemazaleak zarete, bertaratu zarete noizbait? Ez? Bueno, gomendatzen diot, etor dadila Donostiara, zinemaldira, festival bikaina daukagulako, eta bai, gaina Donostiako zinemaldiak betetzen du mailaren alde hori, baina gero nahiko herrikoia ere bada. Ez da, asko aipatzen dute, beste festivalea handien edo maila hortan dauden festivalekiko, diferentzia hori badaukala, oso popularra daun festival badauk, gero badauka bere zera hori, ez da, alfombra gorria eta hori guztia, baina oso giro berezi egoten da, eta nik nahiko nuke bilbotar jende gehiago etortzea Donostia da. Hortxe, gonbidapena. Dena den euskarak bertan duen presentziarekin kezkatuta zaudete? Azken finean eskasa da, ez? Baina ez bakarri zinemaldia maizik eta ez hainbat esparrutan euskara oso gutxitan entzuten da eta erabiltzen da, eta nik uste dut aizaldia eta euskara oso lotuta egon beharko dela, ze ez bada divertigarria euskara hitz egitea, ez baduzu ondo pasatzen euskara hitz egiten azkenean ez duzu erabiliko, eta nik uste hori zemen beharko da beste erronka bat, ez? Osea, lortzea, euskeraz gozatzea, aisialdiaz, eta ez lotura beti egota instituzioekin edo institutuek edo eskolak edo olako lekuekin. Bai, azkenean kuriosa da, baina euskara gehiago entzuten da takilan, pantailan baino. Donostiako zinemaldia bazoaz, euskara entzutea ohikoa da, jendearen ikusleen artean, ez da? Beraz, badago publiko bat, eta gainera baieztatuta dago euskerazko filmeak zinemaldian oso ikusiak direla, eta hor ez dago inolako arazorik, ez da? Ni bakit festivala bera saiatzen ari dela egiten, baina ez da festivalaren kontua bakarrik. Askoz orokorragoa da, eta hor erabaki politikoak daude atzean, ez da? Adibidez, atzoari ginen komentatzen nola, Frantziar zinemetu zendaria, Godarren eriotzaren arira, ez da? Nola, Frantzian, bertako zinema nola sustatu dan zinema amerikarraren aurrean, ez da? Eta nola Frantziak lortu duen industri zinema propio bat edukitzea. Bereak ez daukate arazorik hizkuntzarekin, badakigu beraien hizkuntza universala dela, frantsesa, ez da? Baina hori erabaki politikoa da, hori planifikazioa da, hori inbertsio publikoa da, hori da apostu egitea bertako sortzaileen alde eta bertako terminotan, ez da? Euskal zinema daukan arazoa ez da publiko horik ez daukala. Arazoa ekoizpenean dago berriro.
Bai, eta hor inbertitu behar da. Euskal filmak egin behar dira, euskal filmak sustatu behar dira, eta euskera hor mugitzen da modu oso naturalean. Bai, azpititulua jartzen atzerriko filmei, baina baita ere filme propioak euskaraz ekoizten. Eta hor, ikuslearekin oso harreman naturala dago. Gezurra da ez dagoela merkaturik euskaraz egiteko. Gauzak txukun egiten badira eta inbertitzen bali bada, publikoak enatzen godu, seguro. Alaitzatoz zaude? Bai, nengoen entzuten, eta ez dakit, pentsatuko dut, eta igual jongona zinemara joateko. Gezurra esan desunek, esatenet, oroar hori topiko hori esaten dela, eta etorri beharko zenuke berriz. Bai, nire ez joaten da urtero, Zinebira etortzen gara, Donostia Arraskoa. Bai, ez dakit egia da, nik uste dute, ni txikian nintzenean Dragoi Bolazeta eta olakoak ikusten dituen, erakargarria baldin bada jendea dago prese ikusteko euskeraz, eta nik uste dut horrek bebai zer ikusia daukan, gaur egun guazen dauka, fanak eta fanak entzuten da ikastetxetan, guazen ikustera joango gara denoko atera, eta nik uste dut olako gauzak bultzatu beharko direla, eta ez bakarrik telebistan edo baita pantaietan ez, gaur egun gauz denbora osoan hor pantaietan begiratzen, Twitter, TikTok, batez ere gazteriak, eta moldatzea eta egitea zeo zer, ez dakite, potentea euskeraz nik uste dut arrakastatsua izango litzateke. Datuak bildu ditu, aurtengo zinemaldiaren datuak bildu ditu pantaiak euskaraz plataformak, zenbat film egongo diren guztira, eta hause da, Alezagin Galdek eman digun argazkia. Ez dakit kortea izango dugun, baina esan bezala, bai, badugu. Hori da, ostiralean, 7:00 zinemaldia Euskal Herrian ospatzen den ikusentzunezkoetako zita nagusia da. Bere inaugurazio ekitaldira Euskal Herriko eta Espainiar Estatuko kulturarloko arduradun nagusiak etortzen dira. Eta hau dela eta aprobetxatu dugu kontzentrazio bat deitzeko, pantaiak euskeraz gure eskubidea lelopean, orokorrean ez bakarrik zinemaldian, baizik eta zinemetan, telebistan eta plataformetan euskerak duen egoera kaskarraren aurrean protesta egiteko eta erakundeei egoera aldatzeko pausoak eskatzeko. Datuak ere, esaten nuen, datuak ere eman dizkigu Alezagin Galdek, eta guztira 573 hain zuzen emanalditik 110 izango da euskarazkoa edo euskarazko azpidatziekin. Azpidatziak ere hemen zenolako garrantzia hartzen dute, aipatu dugulako euskarazko produkzio horiek bultzatu behar direla, baina bitartean erderazko produkzioei azpidatziak jartzea izan daiteke behintzat, gutxiengo bat, zer uste duzue? Merkea, egingarria eta eraginkorra da. Eta gainera, zinemazale garen galdetu dezuen, eta ni ala naiz bentzat, ez da? Baina zinema kulturak, zinemaren konsumo kulturak, gero eta gehiago jo beharko luke oroar azpidatzietara, zergatik, zinema delako lenguaia bat, arte sormen lan bat, non aktorearen ahotsa, baina ez ahotsa, ez hizkuntza bera ere, hizkuntzak ezberdina dira, fundamentala dan, ezta? Eta nik familian badauzkat bikoiztaileak eta gian aserretuko zaizkit, baina iruditzen zait importantea dela ikastea eta txikitatik gainera eta eskolatik eta zine ikusten jatorrizko bertsioan, ez du inporta korearrez dan, zeren horrek gainera aukera ematen hizkuntza gutxituei mundu mailan ere lehiakorragoak izateko, ezta? Eta iruditzen zait horretara jo behar dela ez bakarrik zera produkzioa hobetzen dugun bitartean, baizik ja hasieratik, eta iruditzen zait aurrek orain hezkuntza legearen zirriborroan jartzen duen bezala B2 maila minimo ziurtatu behar dutela euskal ikasle guztiek, guztiak gai dira edozen film ikusteko jatorrizko bertsioan eta euskerara azpititulatuta, ezta? Iruditzen zait soluzioan badala. Nik uste dut oso garrantzitsua dela, ze batzuten itzulpenak dira oso kaskarrak, ez? Osa, ninote, nik ingelesa ez dut oso ondo berberatzen, baina batzutan da, ez du hori esan. Edo ez, eta batzutan bai itzulpena egiterakoan, eta baita azpitituluak ipintzerakoan, ez? Ez dute gauza bera esan, nik uste dut garrantzitsua dela azpititulu onak eukitzea, eta baita ere entzutea eta ikustea artistek nola egiten duten bereien jatorrizko hizkuntzan, ze zuk esaten duzuna, ez? Osa, nik gainera uste dut batzutan galtzen dala pila bat, ez? Hori itzulpenak egiterakoan.
Bai, guztiz ados, eta nik uste dute jendea badagoela, batez ere gazteria eta txikiek badakite hori azpitituluen roioa daukatela oso barneratuta, ze igual telesaiak etortzean badoz bakarrik ingelesez edo frantzesez odan alakoa, eta haiek ikusten dituzte azpitituluekin, badira kapazak kauza biak egiteko, ni igual ez nahi zain gai, baina... Bai, badago horren aldeko apustua, zinema gileen artean, esentzia hori mantentzekoa eta jatorrizko hizkuntzan ikustekoak filmak, eta aipatu duzun hizkuntza gutxituak gainera indartzeko balio duena, eta bar, beste galdera bat, uste duzue, hau bera atzerrian, euskarazko filmekin mantentzen dela, esentzia hori mantendu nahia beste film batzuekin esatera baterako, Espainiar estatuko ikusentzule batek ingelesa den film bat azpititulatuta ikustea bai, baina euskarazkoa ez, itzulpenari gehiago, indar gehiago ematea. Hau da, euskarazko film bat euskaraz ez ikusten dela uste duzu atzerrian ere, ala euskara delako aldatzen dute. Nik uste da erabaki politiko bat, honi ideologikoki ikusten dut hor pedagogia behar dela, ze igual estatu batuetatik etortzen diren gauzak eskuzabalean hartzen dute, ongetorriak dira, baina igual estatu mailan hemendik ateratzen diren proiektuak ikusten dute, ez dakit, errespetuarekin edo bertigo ematen diete. Igual gaiaren arabera, igual guazen ikusteko moduan dauz prez edo lako telesaiak ez direla, ez dakit, baina bai, nik uste gauza guztiekin bezala arazo politiko bat dela edo erronka politiko bat dela. Bai, nik gogoan dute Karol Rubira politikari katalanak esaten zuena, Espainiar nazionalista bat gaitzela Schwarzenegger esateko, baina etzela gai Josep Lluís esateko, ezta? Eta iruditzen zait, bai faktore ideologikoak daudela atzean, baina beti hizkuntza gutxituaren prestigio gutxitua, ez? Naiz eta tutik ez ulertu ingelesezko filma bat, ingelesez dagoenez onartzen dugu azpititulatu, ez? Euskeraz edo katalanez edo izango baritz, esango baina ze lotxagarria, zergatik ez dago gaztelerara bikoiztua, eta bar, horiek dira gure ajeak, ez da, baina egia jatorrizko bertsioaren edatze horrek, helen esan dugu bezala, lagunduko lukela ere normalizazio baten bidean gure hizkuntzaren zatera. Hortxe utziko dugu, Euskara eta zinemaren arteko eztabaida hori, eta gaizatatu behar dugu, Nafarrara joko dugu, izan ere ikasturte berriarekin badera, Nafarrako haurreskoletako langilek protesta berriak aurre ikusi dituztelako, 03 plataformaken zuzen ere, hainbat eskolatan grebasi zutenean, baino baldintza okerragoak topatu dituztela adierazi dutelako. Eta eskatzen dutena, ratioen jaitziera, eta baldintza duinak hain zuzen ere. Eider Garde, agurtuko dugu, pantailaren beste alboan, 03 plataformako bozeramailea da, eguerdion, Eider? Eguerdion, bai. Bueno, kurtsoa dagoeneko hasita, zein egoeratan hasi duzue? Bueno, zu gaur eratu bezala, hasi bukatu genuena, baino okerrago, ez? Azkenean ikasturteak aberan COVID laguntza genuen, eta aurten kurso hasieran horrelako laguntza pedagogikoa eskaini zaigu COVID-arekin parekatzen dana, baina COVID-a kendu dute, ez? Orduan, greban hasi ginenean bezala gaude, ez baldintza berdinetan, eta batzuk okerrago, ez? Izan ere, haurreskola txikiek ez dutelako jasoko laguntzarik, ez? Ratioi dagokionean, zein ratioetan mugitzen ari zarete momentu honetan? Europak gomendatzen dituen bikoitzak dauzkagu Nafarroan. Kasu honetan 0-1 urte bitarteko 8 haur hezitzaile bakarrarentzat, 1-2 urte tarteko aurren 12 haurrentzako beste hezitzaile bat, eta 2-3 urte bitarteko 16 haurrentzako beste hezitzaile bakar bat. Europako azkeneko txostenak haurreskolen inguruan eta haurrezkuntza orokorraren inguruan gure ratioen erdiak gomendatzen ditu kalitatezko zerbitzu bat eman dadin. Dena den, Nafarroako gobernuak aipatu du, ez? Aldaketak etorriko direla, soldata igoerak izango dituzuela, ratioen jaitziera ere iragarri du, baina zuek ez zaudete oso konbentzituta, ezta? Ez,
3 minutuko laguntza bati, Nafar gobernuak ratio jaitsera deitzen dio. Eta hori ez da, gu adibidez, 60 haur inguru daude nire aurreskolan, nik lan egiten dudan aurreskolan, eta 4 orduko laguntza bat eman digute. Kalkulatu zenbat minutu eman dezakegun kalidadezko zerbitzu bat, kasu honetan, edo kalidadezko arreta bat, Ez da nahikoa, Nafar gobernua itxututa dago beraien politiken publizidadearekin, eta oraindik ere ez dira etorri aurreskoletara ikustera ze zailtasun ditugun horrelako ratioetan lan egiteko, Ez dira esola, eta egia da orain arte hainbat legegintzalditan zehar, hauteskunde garaian oso modu erraxean ateratzen zen gai bat izan garela, baina nolabait haserretu garen arte eta haserretu baino kalera atera garen arte, ez dute ezera azaldu, Soldata igoera egon badago, irail honetan, beti ere udalek ebazpena aplikatu nahi badute, ze ez da derrigorrezkoa, eta 1.069 eurotik 1.177 eurora pasatzen gara, jarraitzen dugu prekarioan bizitzen. Eider, orduan hemendik aurrera, ez dakit entzuten duzun? Bai, Eider, orduan hemendik aurrera mobilizazioak mahai gainean dituzuela aipatu izan duzue, baina aurrekontuak ere aipatu dituzue, itxaropen giza. Zer etorri daiteke hemendik aurrera, zer espero duzue? Bai, gu bere garaian maiatza bukaeran parlamentuan egon ginen nolabait aurrekontu mailan zenbatekoa izango litzateken aurrekontu egoki bat 0,3 duin bat eskaini izateko Nafarroan, datu horiek eta lan hori guk egin genuen plataformatik politikariek oraindik zenbatekoa kalkulatzeko gai izan ez zirelako. Guk eskaini genien lan hori, eginda eman genien lana, eta orain iristen da momentua non politikariek beraien jokoan hasiko diren eta aurrekontuak erabakiko diren. Ez guk eragin nahi dugu aurrekontu proiektuan, horrela adierazi diogu gobernuari, baina antza denez ez dute inolako intentziorik aurtengo ikasturte honetan eragiteko, moldaketarik egiteko. Beraiek azaltzen ari direna da 23-24 ikasturterako, hau da, 23ko aurrekontuetan eragitea, baina irailetik aurrera, irailetik abendura bitartean. Eta guk aldarrikatzen ari garen hona da, urtarriletik eman daitezela aldaketa horiek. Adi jarraituko dugu gaiaren jarraipena. Eider Garde, mila esker gurean izateagatik. Mila esker zuei ahotsa jartzeagatik. Entzun duzue, Eider Garde 03 plataformako kideak esandakoak, eta hainbat gai barne biltzen dira hemen alde batetik lan baldintzak, baina baita ere hezkuntzaz hitz egin dezakegu, zaintzaz ere hitz egin dezakegu, ezta? Bai, horretara ni joan. Azken finean alde batetik, umei buruz hitz egiten dugunean, zaigua sola, adineko jendearekin gauza bera gertatzen da, batzutan bakarrik garrantzitsuak dira, ez dakit adin batetik bestera daudenok, edo gaudenok, eta orduan txikiak, eta gaina hain txikiak izan da batzutan hitz egiten da zaintzaz, eta ez heziketaz. Eta nik uste dut hori da aldarrikatu behar duguna, hor ikasten direlako gauza pila bat oso adin garrantzitsua da, eta hor hezitzaileek egiten dutena ez da umeak zaintzea, baizik eta hezitzea, eta horregatik dira hezitzaileak, nik uste dut hori aldarrikatu behar dugula, eta gero beste gauza bat komentatu nahiko nukena, da esparru bat oso feminizatua denez, bigarren plano batean gelditzen dana, nik uste dut gauza horiek mahai gainean jarri beharko direla, eta txargarria iruditzen zaite aipatutako gauzak, ezken finean gauzitz egiten gure etorkizunaz, eta gainera zaindu behar ditugun umeak dira, eta azken finean esan dudanarekin, gelditzen naiz nagusiekin gertatzen den bezala, bigarren planoan, bigarren mailako pertsonak dira, eta horrela jokatzen dugu haiekin. Ikusiko dugu ea korapilo askatzen den, adi jarraituko dugu gaiari esan bezala. Eta beste gai bati, helduko diogu solasaldiari amaiera ematen joateko, gaurko gaiare baderako, baina aspalditik datorrena ere, ez da, inflazio altua, erosalmenaren galera, eta honen aurrean zer egin, enpresa, batez ere, enpresa handien irabazien aurrean. Gaur Madrilen hasi dira eztabaidatzen, banketxeei eta enpresa elektrikoei, zerga berezi bat jarri ala ez,
Zer uste duzu, Europatik ere horrelako musika etortzen ari delako, ez dakit gauzak aldatzen ari diren, edo zergaitik orain ematen ari diren horretarako pausuak, ez? Behin, agian ezinezkoa edo oso urrun gelditzen zela ikusten genuenean. Bai, hor gauza ezberdinak daude eta batzuk pixa kontraesankorrak ere badira, ez? Gauza bat diruaren prezioa igotzea eta horrek eduki ditzaken ondorioak zein diran. Alegia, inflazio hori aurre egiteko dirua garestitzea, nolabait, horrek nori eragiten dian, ere zenbat, eta nola, ez da, iruditzen zait hori dela parte bat. Beste bada, energetika handiei eta nolabaiteko zerga, irabazien gaineko zerga batzuk eta bar jartzea. Ni hor oso tentuz eta kontu zibiliko netzake balorazioak egiteko orduan. Zeren hori da gauzat, izan beharko lukena oso naturala, hasteko. Alegia, programan hasien, debatean hasien, itzein bali dugu, hor eskubide, oinarrezko eskubide batzuk daudela energiaren atzean, nolabait, eskubide horien gainean zerga batzuk esartzea, hortik etekinak ateratzen dituztenei, iruditzen munduko gauzarik naturalena eta normalena. Errespetu guztiarekin, baina ikustea Espainiako ezkerreko presidente orde bat txalotzen horrela eroa bezala neurri hori, esatezu, norabide egokian hartutako neurri bat izan daiteke, baina ezagun pentsa eskuzabaltasun ikaragarri batez egindako zerbait dela. Horrek izan beharko luke normala. Eta bigarrena, nik bentzan nire ikuspuntutik, soluzio ez dago etekin pila bat irabazten dituenak pixka bat gutxiago irabaztea. Dago, etekin horiek, nire ustez, agian oso erradikala izango da, etekin horiek anulatzea. Eta erabaki behar dena da, ze gauzekin ezin den negozia egin. Eta hori da, Europar Batasunaren gandik, nik espero edan azkeneko neurria. Bitartean, hor hartzen diren erabaki horiek, indarrarremanera bera eta ongi etorriak izango dira guztiak. Nire ustez, nik uste, horren kontra ez da jarri behar. Baina ez dezagun burua galdu oraindik ere hemen, eta Europan eta Europar Batasunean, jendearen eskubide energetikoen kontura ikaragarrizko negozio egiten duten enpresak daude. Guztiz adoz, benetan. Zuk esan dakoa, nik uste dut, bai, berandu etorri dela eta jendea pentsatzen du, gauza zoragarria dela eta oso naturala eta egon barko sana aspalditik. Beste aldetik nik uste dut ez dela nahikorik, nik uste dut zu bezala mugatu beharko direla etekinak eta hori da lehenengo pausoa, azken finean zu zergak ipintzen baldin badituzu, haiek igoko dira prezioak berdina irabazteko, haiek oligopolio batean daude eta urarekin gertatu den bezala energia ezin da izan onurak ateratzeko, etekinak ateratzeko baizik eta eskubide bat eta ez da bermatzen ez hemen, ez beste leku askotan. Eta nik uste dut arazoa dela, batez ere hemen, dagoela hori ate birakariak askotan hitz egin dugula, ez? Gero, arauak sortzen dituztena joaten baldin badira enpresa horietara beraien jubileo egiteko, orduan oso zaila da etekin horiek murriztea, eta gero, batzutan dira, ez dakit anekdotak edo, baina bai PP esan duena izan da kontrakoa, ez? Haiei diru laguntzak emotea, haiek egiteko jo. Beren buruei, ez? Bai, holako gauzak eskagarriak dira, negua hor retoriko da, badakit beroa sentitzen dugula, baina jendearen bizimodua eta bizitza arriskoan jartzen da hori berogaiak ipintzean eta baita ere erosketak egitean, ez dakit atzo edo noiz izan zen, berriro igo dela beste ez dakizen bat puntu eta berriro erosketak egitea da, ez dakit, oso zaila, ez? Jende askorentzat gero hitz egiten dugu elikaduraz, baina jendea elikaduraren arabera gure osasuna gaizotzen gara eta ez gara konturatzen ari olako prezioak igotzean jendea joango da diru gutxien kostatzen diren produktuak erostera eta bere bizitza arriskoan jartzea. Nik uste dut oso kezkagarria dela. Eta nik uste dut baita ere instituzioek zeo zer egin beharko dutela, ze babestu behar gaituzte bereien lana dela eta. Biak pasatuzte ez, neurri estrukturalak hartu behar direla, errotikak aldatu beharrekoak, erradikalak izan duzu, baina errotikakoak dena den. Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Europar Batasunak batera finantzatutako proiektu. Eta
Galdera da, nola lortu hori, ez da zuk esan duzu Europar Batasunetik espero duzula hori, baina bakarrik etorriko da hori jakin da, nolako sisteman bizi garen, eta alaitzek aipatu bezala, nolako harremanak dauden, botere politiko eta ekonomikoaren artean. Bai, bueno, ez dakit, espero hitza erabili dut, agian urrunegi joan naiz, ez dut espero, gaur Europar Batasunetik egia da, ez dut espero, zeren errealistak izan behar garela, ez da? Nik uste dut, bai konsiente izan behar gara, bentsat, geure buruak ez ditugula engainatu behar. Eta hartzen direnean neurri jakin batzuk, eta ez lehenengo aldia, Europako historian, hartzen dira beldurra dagoelako. Beldurra dagoelako gizartea haserre egotea, beldurra dagoelako jendearen bizimaila gesteak ekar dezaken haserreak, beldurra asko daude, ezta? Bigarren mundu gerraren ondoren erabaki asko hartu ziren, ebitatzeko fasismoaren igoera, ebitatzeko komunismoaren igoera, ebitatzeko jendearen haserrea, eta horregatik hartu ziren neurriak oraingoak baino askoz urrunago joan zirenak bere garaian, eta oso liberalak diren herrialdeetan ere. Ezta? Orain ari gara hartzen neurri batzuk elitek ikusten dutenean arriskua egon daitekeela jendearen artean, eta ikusiko dugu, mobilizazioak nola hasten dira, momentuz ultraeskuinari da mobilizazio horiek kapitalizatzen, baina badago ezin egon bat gizarten, baina orain beldur horren aurrean hartzen diren erabaki ez estruktural batzuk direla. Ongi etorriak esan dira bezala, aurrera pauso txikienak ere, ni hor oso pragmatikoa naiz, baina kokaditzagun, kokatu behar ditugun tokian. Europa ez da sozialdemokrata bihurtzen ari, orain arte arrakala neoliberalak sortu dituztenak egun batetik bestera ez dira bihurtu sensibilitate sozial handia daukaten eragileak, ez dira. Boterean dauden eragileak berdinak dira, lehen 2008ko krisi eragintzutenak eta oraingoak berdinak dira, ez dira aldatu, eta beraz, pentsa ezagun eta uler dezagun zergatik ari den gertatzen ari dena. Orain, ongi etorriak neurriak, noski. Nik uste dut, zurekin adoz, nik uste dut da kontrolpean edukitzeko tresna bat, aldaketa txikiak egiten dira dana kontrolpean mantentzeko, eta gero nik uste dut azpijokoren bat dagoela horratzean, nik uste dut haiek daukate beti gu baino, ez dakit, ikuspeoi, ez dakit, ezberdina, ni oraindik ez dakit zer dagoen horrazpian, baina segurazki zer egongo dela, bai uste dut, bai urarekin gertatzen denarekin eta energiarekin gauza bera, nik uste dut bada momentua benetan aldaketa strukturalak egiteko, joateko energia berde batera, ze azkenean energia amaituko da. Daukaguna ez da iranduko betirako eta orduan pauso oso gogorrak eman beharko dira, baina ez dakit izango garen kapazak edo izango diren ausartak olako pausoak emateko. Beraz, ez dakit ikusiko dugu. Nik bai espero dut, baina ilusioz, ez dakit nola esan. Uste duzu horrelako neurriak nolabait konformismoa elikatzen dutela, ez? Kalera ateratzeko grein hori behintzat pixka bat lausotzen dutela, eta dialektikoki ez esaten digutenean oso egoera larrian gaudela, negu gogorra datorrela, ez? Horrelako kontrapisu bat egiteko balio dutela, ez? Horrelako neurriek behintzat, naiz eta, zuk esan bezala, ez? Momentuan bertan ondo datoz zen, ez? Horre, azkenean xokaren doktrina hori da, esaten dute, ikaragarri gara txarrak datoz, eta ondoan esaten dute, eta neurritxo batzuk hartuko ditugu, ezta? Eta beraz, azkenean gertatzen dena da, jendearen erosteko gaitasuna erori egiten dela, bizi balentzak oroar okertu egiten dira eta nola lortzen da hori gizarte batek asumitzea. Bere egitea esatea, ez protestatzea, ez dakite, irautzarik ez egotea, eta horrela jokatzen da boteretik. Hori azpijokoa da, baina oso azpijoko ezaguna, esan edo gauzak oso ilun jarri, herritarrari, eta ero neurri paliatibo batzuk hartu, bitartean bizi balentzak okertzen ari diren bitarte horretan, hori askotan ikusi dugu, eta askotan garatu da. Hor dagoena da, Europar Batasunaren proiektuaren eta proiektu liberalaren legitimidade arazo bat. Alegia, proiektu liberal batek, espalin badu gizartearen ongizatea bermatzen, jende hasten da beste toki batzuetara begira. Ultraeskuinak ez dira igotzen jendea oso arrazista delako jez. Arrazista bada gizartea, hori badakigu. Baina ez da bakarrik inmigranteak gorrotu dituelako jendeak, baizik, nahazten da hori beste elemento batzuekin, elemento materialekin, baina baita ere
ordezkaritza sistemaren krisi batekin. Jendea ez denean ordezkatua sentitzen instituzioetan, eta bere bizitza okerrera doanean, kombinazio horretatik, jendea sarretu egiten da. Eta jendea azten da sistemaren kontrako aukerak bilatzen, izan daitezke baikorrak, edo izan daitezke oso ezkorrak, ezta? Eta horren, legitimidade horren aurrean hartzen diren neurriak dira. Europar Batasunak oso kontziente da nire ustez, hor oso baikorrak esaten ari naiz, neurri batzuk hartu behar dituela ekiditeko bere proiektuaren legitimidade falta. Eta horren arabera hori da azpijokoa, azkenean, esan nahi. Gauzak aldatu ez daitezen, gauza batzuk aldatu egin behar direla, ez da? Eta neurri hauek hartzen direnean ere, alaitz, zuri galdetuko dizut, individualismoak, zuk zein paper duera uste duzu, ez? Azken finean, egoera, beretsua, esango dugu, ez, batzuk okerrago, beste batzuk hobeto, baina egoera beretsua bizitzen ari garen honetan, ematen du, ez, arazo individualak ditugula, ez? Eta horrelako neurrien aurrean, ez, zein jarrera hartzen dugun, ez? Niri ondo datorkit, beraz, ni dagoeneko ondo nago, ez? Dagoeneko ez dut arazorik. Bai, nik uste dut orokorrean eta bai pandemia garaian edo pandemia aitzakitzat hartuta, saldu digutena da hori arazoak individualak direla eta irtenbideak individualak izango direla eta horregatik dauz bonoak, horregatik dauz diru laguntzak, horregatik dauz olako neurri epe motzakoak edo. Eta nik uste dute gizartea orain arte edo kapaz izan dela horri buelta emotea, hor dauz elkartasun sareak, hor dauz hainbat mugimendu sortu direnak pandemia garaian, eta nik uste dut jendea orokorrean kapaza garela ikusteko hau arazo kolektibo bat dela, ez bakarrik kolektibora, baizik eta globala, eta nik uste dut horri bai azpimarratu behar dela, ez da bakarrik kolektiboa non ni ateratzen naiz nire auzokideekin batera, baizik eta nik uste dut mundu mailan eman beharko diogola buelta, ze arazoak dira ez dakit nola esan, energia da mundiala, baita gaixotasuna izan da mundiala, eta nik uste dut horri irtenbidea lortzeko era global batean erantzun behar dugula, eta nik uste dut kapasa garela, eta hor bai naiz oso baizkorra, eta nik uste dut hori esan dudana, pandemia garaian hainbat gauzak sortu dira Bilbon, ni Bilbokoa naiz eta Bilbo mailen hitz egiten duz, eta ezagutzen dudana besterik ez. Eta esan nahi dudana, hor egon dira kolektibo batzuk bildu direla, sortu dira plataformak, bai energia publizitatearen aldekoa, berdearen aldekoa, bai elikadura burujabetzaren aldekoa, bai lan baldintzako betzeko, bai egon da hori etxebizitzen arazoak konpontzeko edo behintzat informazioa moteko jendeari, ze batzutan informazio gutxi daukagu hainbat esparruetan, eta nik sinesten dut gizarteaz, ez dakit igual, baina bai ikusi ditut mugimenduak daudena. Nik uste dut, saldu nahi dikutena da, hori arazo individualak dela, orokorrean, gero ikusten dituzu bai instituzioek esandako mezuak, botatzen dituzten mezuak, baita ere iragarkiak, nik hori ez alarmante, eske flipatzen nahi naiz iragarki horrekin, baina hori alarmen kontua dela eta zurea babestu, besteek ez lapurtzeko, eta nik uste dut mezu hori daukagula hainbat esparrutan, babestu zurea, eta beste gertatzen zaiena, berdin da, edo ez zaigu azola hainbeste, ez da konstatzen zaigunez, hainbeste gure bizimodu aldatzea, nire zurito bat hartzeko eskubidea mantendu nahi dut, naiz eta zuk zeuki ezer bazkaltzeko ez dakita saltzen nahi naiz, baina nik uste dut kapazak garela, eta nik uste dut bigarren pausa izan marko dela erantzun globala emotea. Ez bakarrik kolektibokik, nik uste dut ematen ari garela, ze kolektiboak badauz, herri mugimendua badauz, Bilbon herri mugimendu itzela daukagu, hor dekogu pentsionistak, feministak, nik uste dut, ez dakit, muskuloa badagoela, eta nik uste dut bigarren pausa izan barko dela, hori, erantzun globala emotea. Jonzu ere positibo zara. Beti, izan beharra dago baikorra, geratzena, errealismo batetik ere, ondo ezagututa gauzak, ez? Nik uste dut hor, demokrazia liberala deitzen den horrek ekarri duela prozesu bat, gizarte mailan dela, nolabait kolektiboa dena, talde eragiten diguna, auzo bati, klase sozial bati, kolektibo bati eta bar, lehen aipatu da, lehen hezkuntzako edo aurre hezkuntzako irakasleen edo zaintzaileen hezitzaileen kontua eta bar, kolektibo bati zeratzen dena bihurtzen du zerbait individuala. Eta orduan,
hori dena kanalizatzen da prozesu politiko batetik non boto bat ematen desun 4 urtean behin, eta arazo guztiak horra erabakitzen dira, eta horra eramaten dira, ezta? Eta hori da, kolektiboa den arazoa, hemen ondo aipatu den bezala, individuala bihurtzea, eta beste guztia, ahalik eta gehien, suntsitzea, atomizatzea eta dispersatzea, baina gero, errealitateak, gizaterian historiak erakusten digu, kooperazio hori gabe, ez daukagula aurrera egiterik inoiz. Baina edozein errealitateetan, ez? Orduan, bakarri daudenean edo isolatzen geranean edo bestekiko harreman individualak eraikitzen ditugunean, ez daukagu modurik hobetzeko gure bizimoda, baina hori da, oso erabilgarria izan daiteke negozioa egiten ari den norbaitentzat, konsumitzaileak sortzen dituena, edo botere politikoa dauka norbaitentzat, noski hori oso erabilgarria da. Gizartearentzat oro har ez da. Eta beraz, pandemiak erakutsi baldin badigu, kolektiboagoki jokatu behar degula, ez dakit hain baikor izan gaitezken pandemiaren ondoren etorri den fase honetan. Nik uste oraindik pandemia aurreko garaiak gehiegi sumatzen ditugula faltan, ez da, benetan ez genuenean sentitzen hainbesteko beharra, lagunduak izateko beharra ez genuenean sentitzen, eta ilusio hori, autonomoak izatea, inoren beharrik ez izatea, bakarrik eta babestuta egonda dena behar izango zea beteta dola, iruditzen zait, ilusio hori oraindik oso piztuta dagoela gure kontzientzietan, ezakit, baikortasuna gero gazteengandik etorriko zaigun, agian bai. Analizi hori dena den beste egun batera utzi beharko dugu, solasaldia hemen utzi behar dugulako, eskerrik asko beste ingurean izateagatik, Karaitzar Gandoña eta Jon Ansa, eta jarraian eguneko albiste nagusiak Karolina Sores lankidaren eskutik, ondo izan.